Iturtza eta memoriaren barruan, eta Andoaingo San Juan haien barruan, aurten izango dugu partida oso berezi bat, Padako munduko txapelketako finalaren errebantxa jokatzeko jokalariak ikusteko aukera izango dugu Andoainen, eta pixka bat, honek uste genuen merezi zuela prentsaurreko bat edo ekitaldi berezi bat, eta hortarako kartu behamen, ezker eta Andres Llosa Inpadako arduraduna, bere ondoan Aitziber Ugarte Mendia Andoaingo Kultura Zinegotzia, eta eskultara Juan Carlos Otero Iturtza eta batzordeko kidea, eta Mikel Ayerbe pelotari profesionala eta errebantxan pasatuko duen pelotaria. Jaialdi hau edo antolatzen dugu Iturtza eta batzordeak, Gazteleko pilota elkarteak, Andoaingo udalaren laguntzarekin. Eta, esan berago guretzako, hori badala, munduko txapelketako finalaren errebantxa Andoainen jokatzeko. Hori esan da, hitza pasako diet, honen hori dien elkarte ezberdinetako kidei, eta hasieran pasako diot Aitziber Ugarte Mendia Kultura Zinegotzia. Kaixo egunon, Andonik esan bezala, lehenik edaren eskerrak eman aukera hau izateagatik Andoainen, aukera hau eukitzagatik, guretzako esan bezala horre bat da. Andoain parla tradizio handia izan duen herri bat da, eta guk horrekin jarraitu nahiko lukez. Eskerrak eman Iturtza eta batzordeari eta Gazteleko pilota elkarteari baita, urte osoan zehar egiten duten lana batikan, eta bereziki jaietan antolatzen dituzten hainbat partidengatik, eta baita ere Andoaingo gazteak, aurrak, neskatzen mutilekin egiten duten lana batikan. Esan behar dugu, udalak ekitaldia aurrera eramateko laguntzen duela, eta gure helburua dela frontoia betetzea, eta horretarako erabaki dugu denon artean sarrerarik gabekoa izatea, doainik izatea, garrantzi gehiago ematen diogulako frontoia betetzeari, eta gure kulturaren parte den pala bezalako jokamolde haula bati pixkat indartzea, edo gutza txiki bat ematea. Eta besterik gabe, nik animatu guzti hori urbiltzeko, eta besterik gabe, eskerrak eman besterik ez. Jarraian, Andres Llosa, Inpadako arduraduna ditzen du. Nosotros como Impada, lo que sí queremos es, al igual que el Ayuntamiento, agradecer a la Comisión de Iturzaeta y al Ayuntamiento de la Puebla de Andoain el poder venir aquí, de poder disfrutar este festival de pala profesional en un sitio tan emotivo para nosotros, ¿no? Este tema de Iturzaeta es una zona muy dada a la cultura de la pala y de la herramienta del leño, es una zona que le gusta mucho en el pueblo de Andoain, le gusta mucho el deporte de la pala. Y bueno, creemos que había que venir con lo mejor que se tenía y lo mejor, pues ¿qué va a ser, no? Este año ha sido la final del Campeonato del Mundo Parejas, donde se enfrentaban Justo y la Reina contra Gaubeca y Ayerbe, que mejor que volver a enfrentarles aquí en Andoain y que la gente pueda disfrutar del gran nivel que van a estoy seguro que van a hacer. Aparte de agradecer ello, pues bueno, también como vosotros, esperar que el frontón se llene y que todo el pueblo, y aprovechando que están fiestas, pues pueda disfrutar de este evento. Ondo, Anderren hitzen ondoren, Juan Carlos Otero, Iturtza eta batzordeko kideak, pixkoan esango dugu, jaialdi hortan munduko txapelketako finalen errebantxaz gain, Iturtza eta Memoriadeko finalera jokatuko da, eta pixkoan bi partidei buruz zein dugu. Kaixo denoi. Hasiera batean, komentatuko dugu aiatu dienak finalea, kasu honetan Delizondo eta Lurrelu izan dira, Iparraldeko eta besteak Bizkaitarra, eta beste aldetik David Zagozena eta Erkulu, Naparra, Jesus, eta Gozena, Gipuzkoarra. Nik uste txapelketa oso dotorea dutela bi bikoteak, txapelketa ona,
izan zen, partidu politiak izan zian, baina, beti hori diferentzio horrekin, beti ematen du, partidu bat kaskaro izan dela, baina ez da alakoik izan. Eta, nik uste txapelketa bikaina izan dela orokorrean, partidu politiak, eta nik uste jendea disfrutatu dula. Nik uste jende asko arrimatu dela, partidu batzutan bintzat nire sensazio horrekin egiten naiz. Eta zer ematen politia, ostia honetan, final hori jokatzea ez da. Eta gero, esatetik, zesanik ez, estuko duten Prosako partidua, Ipaleko partidua, errebantxa hori, nik uste erakargarria horretan handoainen izango duen partidua, eta nik uste biak puntatuta gaurko honen festivala potentienetako izango izatela para munduan ez. Kontuenuki behar da, hauek eta aierro eta justo eta larrenga jautu dutela, eta zesanik ez bertan ekita Gipuzkoarra eta beste pelotariak seguru partidu bikaina egin dutela. Azkenik, hitzen emango diogu, protagonista nagusi izango nahi edo, partidoi jokatzeko aukera izango duen Mikel Aierrori. Guetzako aukera polita izango dek, handoain etortzia, gaina bentide Jose Mari izan izan da, munduan, bere omenaldian jokatzia, horre batek, palista josen nintzako. Eta, ikusita jendeak zelan hona indu txapelketa montatzen, eta, guri aukera eman zute, munduko txapelketako rebantxa joatzeko, nik usteak egun polita tengo ala, eta jendeak disfrutatzeken, eta frontoia ez dugu. Azkenean, dena itzulek esan duen bezala, eta eskertu nahiko genuke prentxorrokonen bidez, bai Inpadaren eta bai Udaletxearen alegina, gure helburua dalako frontoia betetzea. Eta frontoia betetzeko, bai Inpadak eta bai Udaletxeak esfortzua egin dute ekonomikoki, eta horren ondorioz, hasiera batean 5 eurotan aurrekuntzatzen duen sarrerak doan izango dira. Orduan, Gazteleko pelota elkartetikan eta Iturtzaeta batzordetikan esfortzu eta alegin hori asko eskertzen digu, bai Inpadari eta bai Udaletxeari, eta orain guri dagokigu frontoia betetzea. Hau egin dute alegin ekonomikoa, orain guri dagokigu frontoia betetzea, ahalik eta jende gehien eta ezberdin ez. Pixka bat hori izan da, bakarrik ditu betzeke jendeari animatzea, ostiralean gaueko 10:00 hasiko da jaialdia hasiko da Iturtzaeta eta Memoriadeko finalarekin, eta ondoren munduko txapelketako finalaren errebantxa jokatuko ditzateke. Besterik gabe, jendea animatu eta eskerrik asko.